Beno, oinarte ikusi dugun moduan, zenbaki martarrak eta zatikiak erlazionatuta daude. Tutorial honetan ikusiko dugu zenbaki martarretik zatiki baliokidea nola lortzen den. Zatikitik hamartarrera pasatzea ikusiko dugu da lehen, bai? Ondo dakizunez, zatikia zatiketa adierazia da. Eta horren emaitza, hamartar zehatza edo hamartar periodikoa, adibidez. Hiru bosten, hiru zati bost eginda lortzen dugu hamartarra, bai, 0,6. Kasu honetan, hamartar zehatza, bai? Hamartar kopuru zehatza, bakarra dauka, 6, bai? Beste zatiki honetatik, bost herenetik, bost zati hiru eginda, lortzen dugu hamartar periodiko bat, bai? 1,6 periodo edo 6 txapela, bai? Kasu honetan, infinitu hamartar, baina periodo errepikatzen dena, bai? Hauze, hamartar purua zen. Eta beste hau, bost zeiren, adibidez, bost zati zei eginda lortzen dugu 0,8 periodo. Hau da, hamartar periodiko nahasia, zergaitik. Zeren txapelaren barruan ez daude hamartar guztia, bai, 8 bat ere badago, bai? Bale, zatikietatik eratortzen diren, edo lortu ditzazkegun hamartar hauei deitzen diegu, zenbaki arrazionalak, bai? Koma, izan daitezke, edo hamartar zehatzak, edo hamartar purua, edo hamartar periodiko nahasia, bai? Honen dena dira zenbaki arrazionalak. Bale, kontuz, badira ere, hamartarrak dituztena, infinitu zifra ez periodiko dituzten hamartarrak, ezin dira zatiketa batetik lortu. Hau da, ezin dira zatiki bezala adierazi. Eta hauek genituen adibide moduan, errobi adibidez egiterakoan, 1,4 infinitu hamartar, bai, baina errepikatzen ez direnak, pi zenbakia ere infinitu hamartar ditu, errepikatzen direnak, edo errobostetik ondorioztatzen den 2,3 puntu suspentsiboak, bai, hauek ez dira zenbaki arrazionalak. Ez dira zatiki batetik datortzen, bai? Orduan, ikusiko dugoren alderantzizkoa. Hamartarra edukita nola zatikia lor dezakegun, bai? Orduan, horretarako ikusiko dugu lehenengo, hamartar zehatzak nola zatiki bihurtzen diran. Hau da, adibidetxo batekin ikusiko dugu asko hobeto. 0,7. Bai, lehenengo egin behar duguna da, zifra hori, komarik gabe goian adierazi, bai, zenbakitzailean. 7. Kasu honetan, leku bat mugituko dugunez, behan izendatzailea jarriko dugu batekoa, eta koma mugitzen dugun adina 0. Hau da, bat, eta zenbat 0 mugitu dugu, koma mugitu dugunez leku bat, zati 10. Bai, 0 bat. Eta, hauzu izango litzateke beraz, 0,7 zatiki moduan. Beste bat. 1,25. Kasu honetan, komarik gabe idatziko dugu zenbakia goian, 125, eta zenbat leku mugitu dugu koma, 2 leku. Beraz, behan, batekoa eta 2 0 jarri barko ditugu. Beraz, hauzu izango litzateke zatiki moduan. Baina, kontuz, kasu honetan, zatikia simplifikatu daiteke. Orduan, simplifikatu badaiteke, simplifikatuko dugu. Bai? Kasu honetan, simplifikatuta, ematen digu 5 laurden, bai? Bale. Hau lortu dugu goian eta behan zati 25 eginda, bai? Bale. Hauze litzateke hamartar zehatzak zatiki bihurtzeko modua, oso erreza. Bale, nola egiten da hamartar periodikoak zatiki bihurtzeko? Bale, adibidetxo pare bat, bai? Hau pixkatxo bat konplikatuagoa da. Mekanismoa hartu eta ikasi baino ez dugu egin behar. Adibidez, 1,6 txapela zatiki bihurtuko dugu, bai? Bale, orduan, horretarako egiten duguna. Da, lehen da bizi, lehen bezala, goian idatziko dugu zenbakia komarik gabe, bai? 16, geratuko litzaiguke. Eta gero, kentzen diogu txapelaren aurretik dagoen zenbakia. Kasu honetan, txapelaren aurretik bakarrik daukagu bat. Orduan egingo dugu ken bat, bai? Eta behan, ze jartzen dugu? Txapelaren azpian dauden zenbakiko purua adina 9. Kasu honetan, txapelaren azpian bakarri dago 6. Beraz, 9ko bat jarriko dugu behan. Bai, zati 9 egingo dugu. Orduan honek ematen digu, 15 zati 9. Bai, eta hauz ere, simplifikatu daitekenez, simplifikatuko dugu, goian eta behan zati 3 eginda, geratzen zaigu 5 eren. Beti konprobatu dezakegu emaitza. Bai, 5 eren atera zaigu, zatiketa hau egiten bat dugu, eman beharko digu 1,6 periodo, bai, edo txapela. Bale, orduan, kontutan izan, konprobatzeko, 5 zati 3 eginez, bai, eman beharko digukela 1,6 txapela, bale? Bale, beste adibidetxo bat. 0,8 txapela.
Bai, hau zatiki bihurtuko dugu. Kasu honetan, lehen bezala. Goian jartzen dugu zenbakia, komari gabe, 83. Orain, kenduko diogu txapelaren aurretik dagoen zenbakia. Kasu honetan, 8, baken 8. Eta behan, lehen bezala, jarriko dugu txapelaren azpian dauden adina 9. Kasu honetan, txapelaren azpian zenbaki bakarra dugunez 9ko bat. Eta gero, jarriko dugu txapelaren aurretik, bai, zenbat amartar ditugun. Kasu honetan, zenbat amartar daude. Bakarra, 8. Hori adina 0. Bai, kasu honetan, 0 bakarra. Hau eragiketa hau eginda, lortuko dugu 83 8, 75, zati 80. Eta lehen bezala, simplifikatuz, 5 6. Konprobatzeko, 5 zati 6 eginda, ikusiko duzuen nola emango dizuen zenbakitxo hau. Bueno, hau izan da guztia. Orduan, ulertu duzuen ikusteko, hemen dituzue 4 ariketa, bai?